sekretu baten bila nabil. Eta ez da sekretu iberikoa. Ai, ama. Hemen ere ez. Ez da sekretu iberikoa. Gaurko gonbidatuak, gorputz bat, izotzetan utzi omen du, eta hementxe nabil, topatu nahian. Lasai, gure gonbidatua idazlea da, eta ez hiltzailea. Auskalo zeinote den hiltzailea. Ai, ama, azteko eta behin Peru ongetorri, baina mayordomoa izan dekiltzaia, ez da? Dudazea, mayordomo o jardinerua? Ezin dugu spoilerrik egin. Labana utzi lasai, vale. Ezin dugu spoilerrik egin. Bueno, Galerna eleberriakin etorri zinean, guantxe hemen zatoz beste eleberriakin, Cordelia. Jarraipena da, desberdinak dira? Bueno, irakurri daitezke banatuta, baina, pertsonaiak berdina dira. Aitor Intxaurraga Forensea bietan agertzen da, eta beste taldeko kideak ebai. Ona. Bueno, eta ze topatuko dugu hemen barruan? Bueno, San Miguel de Aralarren santutegian agertzen den gorpu baten ikerketa. Nire, hasi nahi sostuta zeola gorpu eta hasi nahi bilatzen, ez zer topatu. Bueno, zukaldia hacemos moldateiz, ez da aurrenen aldia etorri zaiala, aurrekoan ondo moldatu zinean, gehiago ikasi ezu, hortxe gelditu zinean. Asko gustatzen zait, ez naiz ondo moldatzen. Me katxiz lama. Bueno, sekreto bat ingo deu, eta sekretuak argituko ditugu. Hortxe gelditu. Bueno, lagunak eta Peru, garatuko izuet pausuz pausun, nondik noa ibiliko gehan, bale? Ingo deuna da sekretua, baina ingo deu arroz hola bixi batekin lagungarri eta gero entxala bat algana. Hemen ingo deuna da arroza, egosi, integrala, desente demora bihar du, ingo deu arroza bota, ura irukoitza, gatza pixkat eta goxatzen utziko deu. Gio behin egosita da honian, ingo deuna da beste barazkitxokin goxatu. Baina lehen da bizi, honean jungo naiz, ingo deuna sartai baten markatu sekretua. Tiretan. Ateako deu sekretu hori bertatikan, eta bertan Julianan jarriko deu. Bai perretxikuak, patxoia, baitare piperra eta pipermina. Hoidena Julianan goxatuko deu, eta piper... Hone pikatzen du. Horre pikatzeu, eta horrek emango jo gaur, esan dizuten bisitasun hori. Gio, hoidena salteatuta daka honian, zein godeu, hori wok baten ingo deu, wok hortara botako deuna da sesamua, salsa perriza, salsa inglesa dela, baitare botako deu soja saltza, eta pipermin pixka gehiago berbadeu ere bai, hor jarri bazpare. Eta ingo deuna da, gero arrozakin eta salteatutakoakin, dena nahaztu, eta hori izango da, gaurko oinarria. Eta ingo deu lagungarri bezala, algen entxalada bat. Hau da, alga? Hau da, bai. Gogoratzeko nire izaten, nori alga deitze, bale? Igogatzeko. Bueno, hemen da gauna da, errukula, jarriko diogu baitare wakame algak, hemen dazkau olibak, dakau tipula moria, aguakatia, feta gazta, eta patata egosi ingo deu. Ingo deuna da, nori algakin bi erata ingo dugu. Bat, tira fin-fina moztuko ditugu eta esetzen utziko ditugu. Eta orduan, esetuta daudenean jarriko ditugu entxalan. Eta beste batzuk laukitxotan moztuko dugu eta prejitu ingo ditugu. Eta orduan topatuko dugu alga, bat kurruskari, bestia xamurro eta bestia. Eta orduan, hau izango entxala bat algaduna, eta ingo duguna danak pusketetan jarri eta plateraratu. Eta hau esan da, lanian hasiko gehan, behitu, patata hori egosin berdeu, ingozuna da, zuritu, lauki txikitan, da egosin godu. Eta hola ja lauki diakin daukiko ditugu, bale? Ados. Eta ni bestalde, hasiko naizena da, hau markatzen, ja orkoipi eukitzeko, bertan barazkitxua egiteko, bale? Eta aldi berian, mingaina eman bertzeo gelditu gabe. Hori erraz, ez da? A ber, asko enrollatzen ez naizena, a ber, spoilerrik egiten ez duan, a ber. A ber, segertatzean. Bueno, esan dezu liburuan bai, hildako bat azartzen dara Larrar mendilan, santua, no? Santutegian. San Miguel de Aralarreko. Zer gertatzen dago, zer gehiago topatuko du liburuan? Cordelia da borraska baten izena. Vale. Onintxa Salazarrekin jarri nintzen kontaktuan, eta bera kontatu zian, bost, sei eguneko eguraldi txarra ezin zela izan, orain ezagutzen dugun dana hori, ez? Orain izan behar zela borraska bat. Eta borraska bat bada izenak jartzen dietela.
Eta orduan jartzen dira alfabetikoki eta gizon emakume, gizon emakume, gizon emakume. Generoi, hori, zera da, lotura negatiboak ekiditzeko. Eta, bueno, pues, hirugarrena zen, eta Cordelia. Horrelako izenak izan behar dira sonoroak. Medioetan erraz zabaltzeko eta hori. Eta beti izateko, no? KRF, osea, horrelako beti... Filomena. Indarra mateguela, ez da? Hori da. Eta, bueno, pues, Cordeliak itxuraz, Izaro Arakama mendizalea harrapatu, eta Izaro Arakama hile indu. Hipotermia hile inda. Orduan, ikertzaileen taldea, pues, bertara joaten da. Zer gertatzen da, pues, Cordeliak harrapatu egiten dituela, eta behartuta ikusten dutela beraien burua, pues, bertan santutegian gaua pasatzera. Eta hori da, bueno, abia puntua edo... Abia puntua, da, hortikan ja, pasatzen dira gauza mordoaz. Esan. Moztu indut. Hola segoziko dugu. Ez da okuitukan, esan dizut, bai, laukitxotanin, eta hola segoziko dugu. Ja, patata frijitua pentsatzen. Osea, ja, umeentzako menua prestatzen ari nintzen. Umea bazkak ez da? Bi. Ikusia tirita hori, esan diat, hori... Bai, ja, etxean tiritak ez dia... Alagi kolorekuak, ez da? Kolorea auki behar dute. Beti, aita, mina egin dut jarri tirita, eta ez da kasu ezer, baina tirita... Igual dugun itezaio mina. Hori, bai. Moztu egin dut, bale. Ez da okuitu ikan, zula zai, horrela zeutzi, laukitxotan nin, eta ja laukitxotan negoziko dugu. Laukitxotan? Bai. Gaina uste esan dizutela horrela segiteko, igual etxean astu, nik esan dizut, zuritu eta laukitxo egiteko. Gaina patata frijitua dira, como plato estrella, ez? Dudi gabe, beti, zehozea azkarrena gastatzean amai gainean, zer dira, patata frigituak, Aita izatean ikustu dela jakitea ez duzula azkenengo patata frijitua inoiz gehiago jango. Ona, eritxegan hori entunda. Bueno, hemen txarroza garri dugu, olio pixkatekin, aurrena markatu dugu, eta guain, botako duguna gatza, xoxitos galako ibiliko. Gatza pixka botako jau, hau martxan dakau, eta hemen urare bai martxan, zure patata jartzeko. Zehati behar du, osea, ur gehiago behar du... Integralak bai, eta ikusiko zuta, hiru esan dut, eta igual mos gehatu naiz, Zeatik, igual gehiago biharko. Bai, adibidez nik txuri jaitet bikoitza eta pixka gehiago. Vale. Baina integralak, nola denbora gehiago behar duen, bazkenian asko atedako da ura kanpoaka, alko genuen irukoitza bota, tapa jarri eta ordu non geldituko zan. Eta denbora gehiago behar du bai? Askoz gehiago. Integralak 30 minututik gora, bai. Eta hori, zer da, almidoiaren historia edo... Hori da, virgina daulako, grano osua daulako, eta orduan daka sala, salbaua, gogorrago da, eta zun bestia zuzenian ja almidoira jute zaio. Eta orduan sal horrek nik usten dut iten diola geruza bezala, eta gehiago kostatzezago biguntzia. Integrala nahiago uzu, bestea baino, edo... Egia esan, lehen, eta ohitura da gure etxe guztietan, nik uste hemen Euskal Herri guztian, ia inorrek ez duela jan lehen integrala. Beti arroza jaten genuen normala, o bomba, eta gaina beti bomba, gero basmatile etorri zan, eta bar. Eta gero baitare, arroz basatia dala integral luze hori. Baina egia esan, gero eta gehiago jate dugu integrala, zeatikan oso goxua da, zapore gehiago daka, eta bihardun gauza garra da, denbora gehiagoen bihardula. Eta gero gaina, osasuna garriagoa da. Osea, alde zuen neurrian, integralai eman. Bueno, hemen inbiar deuna da, patata martxan jarri, nabek, hemen txe, oso ondo, eta eleberrira bueltatuz. Aurrenengo egin zenun, zenba denborara etorri dago? Beste... Bi urte. Bai. Azkenean dokumentazio pila behar nuen, nien naiz batere mendizalea, zani urbanita naiz, kalekumea. Eta erabaki nuenean mendiari buruzko... Zeratik mendia, ni mendian oso elbarri edo oso arriskoan sentitzen naiz, ez? Ez dut kontrolatzen, ez dut menperatzen, baina egia da, Gipuzkoara bizitzera etorri nintzenean ikusi nuela kriston afizioa zegoela. Ze plan dakazu azte burago? Ni mendira, baina nola mendira, ez dakit, edo Aralarrera, edo na, edo Pirineotara, edo mendia zen, hemen jendean korentzako organikoa. Bai, dudi gabe. Eta, bueno, horrek eskatzen zuen ikerketa, protagonistare forensea da, eta medikuntza forenseari buruz dokumentatu behar zara, eta, bueno, hor dago lan pila bat, bai. Baina, bueno, gustora, gustatzen zait. Eta horretik handizatezu gehiago kostatzen zaizula ditia? Bai, azkenean, bueno, gauza batzuei buruz nik uste dut,
autopsia bat, ez? Autopsia bati buruz itxen behar baduzu, ondo dagoela jakitea, nahiko realismo puntu bat emateko informazioa benetakoa izatea. Gero zuk egingo duzu, egin behar dena. Eta hori, Aitor ja lehen liburuan agertzen zen, galernan agertzen zen, ez? Bueno, honekin jarraitzen dugu, pertsonaia honen ibilbidearekin jarraitzen dugu bere motivazioa. Eta ikerketa hori lehenago inberko zen dune, bai, aurrenengo eleberria baino lehenu, ez da? Eta liburu hau idazteko, mendira joan behar izan zea, ez da? Bai, Osaba jubilatuta dago, eta hori bile ginen. Un pare bat eta 3 eta 4 bai, eta bai. Ados. Eta gaina oso pedagogikoa eta azaltzen dizkizu gauzak, eta behira, hau da, zuhaitz bat, ikusten zuhaitza, enborra, harri bat, hori da harri bat, eta hori da, jo que se, horrelako gauza pila bat azaltzen dizkian, Bueno, oso lagungarria. Egia da, nik hori asko gertatzen zaitena da, beti jendeak, nik adibidez naiz bate zinefilua, gio, ez dakit, basare sozialetan, justuan ibiltzen naiz, eta gero jendeak esaten, eta jendeak esaten, ez eizen teatzen bizitzataz, ez dakik ez da nuna bilen, eta esaten ziot, eta ze zua izteko hori? Zuri gustatzen zaizu mendia? Asko. Bai. Eta ni baki zindeken lizarra, zindeken pagua, zindeken bestia. Eta azkenian, ordo nik ez dut, zein zebilei despistauta. Claro. Ez que hoxe. Claro, bai. No, natura azkenian gu natura, gu bat gea, eta azkenian emateu, egon bergeala gehiago sartuta bai elektroniko gita, zea, prensa hori hortan segertatzean, eta gero ez dakigu, natura esondo goxatzen, ez da? Sare sozialei buruz asko dago esateko, Bai, amabosa jo, egongo ginen hemen. Denbora jateko modu, ez dakit oso egokia den, bizitza jateko, bizitza goxatu berren, hortxe galtzeko. Eta gaina beti bestia ibeira eta bestia naona. Eta gero ja, mikatxiz lamar. Bueno, honek aurreatu dugu, hori nahi bat zubitu, organikoa gota. Vale. Eta ingo jakenadek, behitu. Algak? Zaiat aurrena hau Julian amosten jungo gea. Orduan, hau dena Julian amosteko... Vale, zin da Julian. Juliana da tire finetan. Eta behitu, nik perretxiko hau ite jotena da, goitik heldu, eta hola, eskuakin, tolato tiratxua iten juten naiz, bale? Vale. Juliana, Juliana orduan, kipura Juliana da tira finetan. Hoi da. Brunoaz da laukitxotan, eta Juliana da tira finetan. Brunoar, Petit Brunoaz, txikilla. Da izen frantsesa, Handik handator mosketa horren izena. Asko suposatzen dut datorrela frantxatik, sukaldaritzako... Bai, beti novela kosin eta sukalde moda berria guaz izanean, beti frantziatik asko torri zaigula, eta hitz asko, eta harrapatu inditugu, alditugunak. Hau eharra itxurazten edekena, zua topenekan. Hau garrantzitsua da, sekretua bakizu desente koipe eukitzeula, koipe hori ondo azkatzia, gero koipe hortan barazkiak ondo gozatzeko, bale? Bueno, zaporea ematen dio. Kiston zaporea ematen dio. Azkenian koipe hontan itia, ja xarma da, masa madre eukitzia bezala hogeita, masa ama hori eukitzia bezala. Bueno, eta hau dena aurreatzen nahi geha, hau ateako deu belaxe, gero gozatuko deu hor badazkik, eta bitartian jungo geha, erreportai bat ikustea, miribilaino jungo geha, bertan Jurgi ongoa, bakizue Jurgi gauza asiatikoekin aditua dela, eta gaur entxaladak hau algena, guazen gehiago ikastearea. Haupa, Joseba, hemen dauz eta bueltan, gerbe, Jurgar egitanaz, hemen gauz, betiko lez, txoko malasperan, miribilan, Bilboko auzoetariko altu baten, eta gaur jorratuko egun gaize, izango diez, algak. Zeintzuk aldizen jan, da zelan prestatu, da, bueno, apurtzu bet ezberdine gurkoa. Zein gugu geur, apurtzu bet algak ezagutuko dugu gehitxo hau, ezta? Gure sukaldien ez die hain ezagunek, baina Asiako sukaldaritzan, bai, 1908 urtien, Kikuma, Ikeda, kimikalariak, betiko zaporieri, gozoa, garratza, mingotza eta gasizeri, umami zaporie sartzen hasiakon, ezta? Da, umami zaporie zer da? Ongarritasune edo japoniarrek zatetziena, ontzea, ezta? Da, algak hasiten da, purtsuet, onduen bidie jateko modukoak izeteko, ze azkenien, hau da landara bat, edo bedarra, baina itxasoko landare bat, esango nuke, dala. Orduan, ikutu batzuk edo sartu bitzaguz, hori umami zapori hori emoteko, da jan alizeteko. Gitxi gora bera, 50 alga mota dauz jangarrizek diesenak. Menteko guz, konbu alga, 2 mota ezberdinek,
nori alga 2 mota ezberdin, wakame alga 3 mota ezberdin, espirulina eta bruna alga, koreako alga bat. Batzuten, algak etorten die edo fresko moduen, ensaladan ja jateko, ize jateko dautauzenak, da bestatzuk siku. Horrek zen bidie, hidratatu urega, soztabe, edo egosi, edo algi berak eskatzen da, bena. Osasun aldetik, algak be oso onak die, ezta? Kolesterolantzako, kaltzio asko dekie, horretaz aginetzako eta zurrentzako onak die, digestibantzako be bai. Alkalinizantietiez, kontu zukibide, hiperterorismoa dekozu, larri ez jateko, ze hor bat diez apurtxu bete peligrosoak edo. Da xera bilera emotentzako, balizokuz, ensaladak jateko, tempura gehieko. Galezen dau plater bat, pastiga zeiniko, laber bread, abe eiken daue. Sopa gehieko, miso sopa, esate baterako, eta risotto gehieko bebai. Baiak urkoan, apurtxu bet hori umami zapori ikusteko, eurek Japonian garbi moduen jaten dauen ikusteko, ensalada txubetengo dugu. Gaurko errezata zer da? Ensalada bat, Japonian deitzizako sunomono, deko izena honek ensaladak. Lehenengo eta behin ingotena da, wakame zikuek hidrateu, eta gero kombu zikue uretan negozia apurtxu bet. Vinagreta ingo dugu gure sunomonontzako, soja 2 koiakada botako txaguz, arroz ospine beste 2, mirin 1 botako txagu, sesamo olioa 1 botako txagu, haue oso fuertie da, eta sake apurtxu bepe ipingo txagu. Eta azkenengo, sesamoaz einiko saltzatxu botako txagu. Haue bakarri bat, ze haue niko gogorra da. Ondo nazteu, da honegaz badeku gure vinagretatxue enge. Hemen gure algatxuek ipingo txaguz, platerien, wakame alde batetik, wakame ensalada, wakame hidratatue, 3. wakame mota bat ipingo txagu, oneri be. Hau, bruna koreako alga apurbet ametipe. Ate arrautza, gaziek, diesonek. Bambu taio apurtxu bet ipingo txagu. Daikon arbi apurbepe bai. Loto lorien sustraize, pingotzagu, geldizetan da hasten dala. Eta, azkenengo, tofu apurtxu bet ipingotzagu, konbu alga edo ipingotzagu, dekorazio edo moduen. Azkenengo, hori, gure ospin olioa gehituko txagu, da jateko prestakuiko dugu. Joseba, espero dut guztoko aixena, gure gorko algakasiniko platertxue, gure sunomono ensaladie, da behitu, vegetariantzako tabe, plater espeziala da ezberdine jateko modukoa. Euskal Kostan, hainbeste olako itxas bedar edo landare dekoguz, hasi que badaki jentiek zerrein. Aste buruan edo aste barruen, algatxu batzuk hartun, da ensaladei prepareu. Eskerrik asko eta hurrengo arte. Haupa, Jurgi jauna, horreak hiri entzutia beti ikasten itxok girekin. Eta pentsatziat beste askok ere bai. Mila esker eta jarraitu, gustatzen zaikena egiten da gudan erakusten. Besarka da hondi bat, eta gurian jarraituko dugu. Hemen indeuna da, atea deu sekretua, ikusi zu hemen olioa ja fundamentuak inola da gaur, eta hemen goxatuko dugu bai, perretxikok, paitxoia, eta piperra, eta pipermina. Inbiar deuna da hemen Peru, esan dugu hau esetzen jarriko deula, no? Esetzen. Esetzen, osea, ingo deu hidratatu, alegia. Orduan, ingo deuna da tiratxoak mostu. Eta tiratxoak ondo mosteko, behitu du, ite jau, trukitu bat, ite jauna kiribildu, eta ja, kiribilduta sekaunian, oidek, ja hemen horrela ite jau, rast, eta ja hor tiratxua zeskago, bale? Ire kontu, hola pare batin, eta gero bestia ingo jaunadek laukitxotanin prejitzeko, bale? Eta hori prestutziko. Bale, nik ingo etena da hemen barazkitxo goxatzen hasiko naiz, eta indeuna da patata jare bai, ja nola txikilla indeun, ja egozita zeon, eta atera indeu. Esatean bezala, Peru, no hay 2 sin 3 trilogia batiteko asmotan zaude, ez da? Bueno, bai, ematen du ziklo naturala, hiru idazteaena, edo bai, trilogiaren formato hori jarraitzea, eta, bueno, pues, bai, hirugarren bat martxan daukagu. Martxan dakazu ja, ez da? Bai. Eta, zesan behar nizun, pertsonaia berdinak, histori berdina izango da, bakarrik hirugarrengo ere bai halko da
hartuta hirugarrengoa irakurrire bai, bale. Bai, independienteki edo irakurri daitezke eta pertsonaiak, bueno, bizira onduenak edo bizi mantentzen dena, pues, arraituko du. Bizi da, Eta, bai, eta, bueno, ideia da, eguraldiaren kontzeptu horrekin pixkat jarraitzea, ezakite gauza asko ezin ditut aurreratu, baina bai Donostin... Berriro juntzea Osabaki mendira? Ez, Bale. Donostin. Guain berriro hiriburu da bueltatu zea, aurrenengo zean bezala. Bai, Donostitik ibiliko gara eta esan dezakegu beroa ingo gela. Beroa ingo gela. Uda parten orduan, uda parten. Badirudi badagoela joera bat, seguraldiak edo, aldaketa klimatiko honek, eramaten gaituela gero eta ez dakite, fenomeno puntakoak, ez? Hotz asko, euri asko, edo beroa, edo lehorteak, bueno. Ala da, eta egila esatezuna, mekatxiz lama, ez dakit segertatuko hemendik aurrea, baino hola, ez balin bai joa, ez dakit gure semia eze ikusiko duen, Guia ikusten egea, osea, que imaginatu urrenguak. Ba, beira, Santutegian, hon nintzen, Jose Mari Ustarro deitzen den gizon bat, 86 urte ditu. Bertan bizi izan zen, Eliz Mutil bezala, eta zaten zuen, elurteak zirela, hori, hilabetekoak. Benetako elurtiak, no? Bai, eta iristen zen, ateraino, eta hori ja ez dutela ikusten. Geroz eta gutxiago, eta hori, osea, esan nahi dut, esperientziatik. Bai, nik egia esan, azkenengo denboraldietan, nik horatzen eiz, nik berrogei urte ez da askat, oita emeretzi, oita mesortzi, laizter oita emeretzi. Eta goratzen egoen dela hogeita bostute, hogei urte, eta ez hain beste, jute zinala elurreta, astunaldea, Pirineota, eta zu esatezuna, kotxen jute zinan, hemen, 2 oirumetroko geruza elurrana, hemen ere baita, ematezun, hola, 2 paet elurra, eta guain eroritzea, eta emategu udaberriko elurrak, geho junitea segituan. Ja, ez dakit, nik ez dakit, baina egia da, bizi izan dutenek, esaten dutela, geroz eta gutxiago da. Hori argita garbi dago, eta bestela ipar polota behitu, eta iparro ego polota, eta ikusi, jela juten naiz ego. Bueno, buzeaten ikasi beharko da. Zoa zein beharko da. Bueno, nola zoaz honekin? Orain, laukitxotan? Bai, guen laukitxotan. Zeta mainakoak edo... Eiten dut... Ire kontu, nahi bezala, geho pregitu ingoitu, horrela xe, ezin hobe. Hemen ingoitena da, ura jarri eta bestiak esetzen jarriko ditut. Gero, hola, xamurrak topatzeko. Joseba, baina hau, gordin jan daiteke hau? Hori, bai, hori xuxin jartzean nian gordinikan jartzea. Bale. Bai, gordinik aldajan. Azkenian algatxuak dira, eta algak, gordinak oso onak dira. Baina beti, guk emango dio puntu bat guan xamurragoa, uretan, gero bestiak kurruskari ingo dio, jolastu alda algekin bezala, barazkiekin bezala, azkenian. Barazkiak ere bai, hauek ingoitugu salteatu, baina gordinik alko genitun jan. Eta, zanea joa bezala, eta beste barazki asko bezala. Hau, sartuko du, patxoia hemen salteatzea, eta bertan sartuko ditute bai perretxikoa, eta piperra txikitzen hasiko naiz, eta pipermina botako jot pikante puntu hori emateko. Nola juntzian salmenta, pentsatzen dut ondo, no? Bigarrengo bat etorri bada, hori da, ez da, laingaizki jun, ez da? Bai, lehenengo eleberri bat izateko oso ondo hemen, oso ondo funtzionatu zuen, eta espero genuen baino hobeto, eta, bueno, jendeari esker, Donostin, argitaletxeetan, argitaletxe txikiak, ez hemen, bago gauza bat dela, argitaletxe txikiek badakatela oraindik ere, jendea badakala ohitura joateko. Eta liburu saltzailekin hitz egiteko, eta gomendioak, eta hor badagoela harreman bat, estuagoa, hurbila, eta, bueno, horrek, eta nik uste badagoela interes bat hemengo novela beltxarekiko, eta hemen gertatzen diren novela beltxak eta irakurtzeko, eta, bueno, Eta gaude, Mikel Santiago, Ibon Martín, Noelia Lorenzo, Dolores Redondo, Eva García Sadut, bueno... Oiek izan dira zure referentiak, zeintzuk izan dira zure referentiak? Egia esan nik Eskandinaviarra novela beltza, Stieg Larsson eta Jon Esbo eta hauek irakurtzen dituen, eta hor hasi nintzen pixka bat horrekin, thrillerraren ekin. Pixka modan da, esango denun novela beltzan historia? Nik ustut beti ondela, porque da oso jostagarria. Irakurleak nolabait imaginatzen duen hori izan ote den, eta, bueno, parte hartzen du irakurketa prozesu horretan, ez? Eta jostagarria da. Baina, bueno, orain, novela arroxak ere bauka bere merkatua, nik ustut, bueno, denetari dagoela, Osea, gusto anitzak eta adibidez, guk hemen Euskal Herrian, zein da novela gehiena, arrakasta gehiena dakaenak? Edo nungo novela kontsumitzeitu gehiengoak? A ber, nik ustut Mikel Santiago dagoela orain petatzen, eta, oso ondo dago, oso ondo idazten du. Egia da aurretik, Dolores Redondo eta Eva García Sadurturi ere,
oso trilogia politak egin zituztela, pero luzatu zituzten, baina horiek oso ondo ere bai. Bueno, ere, ez dakit, autoayudako liburuak ere saltzen dira, eta ikustu hauela. Errezetanak bai, saltzen dira. Bai, saltzen dira. Bai, batzu bai. Nik inun aurrengo liburu eta etzan nize gutxi saldu zen, da orduan guain bigarrengoan aitan barruan sartu die. Guain pia salduet. Zemuz esperientzia. Ondo, egia esan, prozesu, ez da, guri izan da prozesu bat, guk adibidez, aitan errezetak ite ditugunean, aitan programan, iten deuna da gero errezeta hori danak, redaktatu, jaso, probatu, eta ordu nola testatuta dauden. Ja, indituzun, zu borradoritik anjutezea errezeta batekin nidakatela, 80 kilo irin, 4 kilo gurin. Eta orduan txiki jaitezu etxekuantzako. Bai. Orduan, jaiten dezunean txiki ja, nahi gabeia libururako ere bai prestatzen, naizea. Claro. Eta horregatik, hor lan askoitea aurretik, geho liburu hauek aurre ateatzeko. Eta izan, niretzako zerbait polita izan zen, zeratik nik enaiz izan irakurlia, egia esan nik liburuak gustatu zaizkit, baina gehiago, komikiak? Zuaizkanak, igual, erlen liburuak, edo gustatu zaizkit, ez dakit, manualidadian gauzanak, eta azkenian, bat indendik zukaldaritako, eta oso guztua nao, bai. Sekula pentsatuko liburu bat inungo nunik, eta zuaitzaren landatu eta semiare bai euki, eta orduan... Triplete, trilogia, alde jun, beste mundura lasai. Karo, baina hor ere badago... Esan nahi dut, askatasun osoz lan egin duzu edo... Egia esan, bai liburuan igual gauza batzu falta ziela, eta urrengo asteako errezeta hau ekarri, eta orduan ja horregakin liburua betetzen dugu, eta bar. Eta hola jolastu dugu, eta egia esan, nik indet erraz, zeatikan aitak hainbeste liburu inditu ja, behaien taldian sartu naiz, eta indet erraz. Ez da izan zuk indezun lana bezalako. Bueno. Ez da izan hainbesteko lana niretzako. Nik inditutena nire errezetak txikitu eta platora eraman. Eta gero hor laguntzakin, da argazkikin, da dana lagundu die egiten. Bueno, baina badago, grina bat edo interes bat, jendeak ikusten dituen rezeta horiek gero eukitzea eskura eta gaur ez dakit. Leno beti otezian netxian apuntatzen, ezintzan estopeman, ezintzan beste, orduan liburuekin lortu da, jendeak lasai, etxian ikusi alizateko. Eta ni pentsatzen duen liburuak ez ziela aurreingo, zeatik gaur egun, hainbeste esan dugun bezala leno sare sozialetan, interneten, dana txintxilika dao. Baina ezkenean liburua da, Liburua da. Liburuak ematen dizu hori, momentuan egoteko eta momentuan disfrutatzeko eta irakurtzeko, ezin duzu beste ez ere egin. Zuk irakurtzen duzu eta hor zaude, momentuan. Eta azpimarratu, oso zein berbaek, oso apuntatu, eta ezkenean liburua dira. Eta nik uste beti ongo diala, zeratik oso baliagarria dira. Eta batzuk, ni bezala manualidad egiteko, eta bestiak entretenitzeko eta goxatzeko, eta identifikatua sentitzeko bai, eta... Bueno, bagoaz hemen, mingaina eman da, pikantea. Pikante pixka sartu dio, goxatu deu, hemen barazki guzti dazkau, gero ingo deuna da, arroza bota, hemen dakaun, piperra besti ez dio botako, gehiagik izango, Botako jo gero, salsa inglesa, sesamua eta soja, salteatuko deu, eta bukaeran ja aragila botako deu, eta arroza, eta hau, listo dakau. Gero inbiar dituguna da, hauek, fregitu. Bai, gehitxo indituzu, baina, behar ditugunak erabiliko ditugu, eta gero inbiar deuna da, hoi dena txikitu, entxala prestatzeko. Hau, egonea pasa. Eta ingo deuna da bitarten, erreportai bat ikustea jun, Ubarretxena jatetxera, eta bertan indigu zerbait, beti bezala, goxo-goxua. Guazen ikustea. Kaixo, ongi etorri Donostiko Alde Zaharrera, nien eritz naiz, eta gaur Ubarretxenan dugun eskaintza aurkeztuko izuet. Ubarretxena jatetxea 1982 urtetik irikita dago, 40 urte ingenitun lehen urtean. Eta, betidanik eman izan ditugu arrozak, baina orain pixka bat profesionalizatu gea arrozetan, eta demanda bat eukidugunez, indeguna da sistema bat sortu,
ordun eta arroz gehiago emateko gure bezeroei. Eta horrela zerbitzu batean 40 paella edo behar diren guztiak ateratzeko. Gure jatetxeak dituna da 2 espazio, alde batetik dago goiko aldea izango litzatekena, pixka bat alde zarrera ematen duena, eta beste alde daukaguna da espazio pribatuago bat, beko aldean, pixka bat modernoago eta kutsu hori ematen diana, 2 bezero mota horiek eroso senti daitezen. Gaina berezitasun bat daena, da paellak zuzenean ikusteko aukera dagoela, sukalde irekia dugunez, eta bertan dituguna dira 2 maila altu, nahi duten bezeroak bertan bazkal dezaten, eta ikusteko arrozak zuzenean nola egiten dien. Hau da gure historia pixka bat laburtuta, eta orain egingo duguna da sukaldera igo, ikusteko nola prestatzen dugun gure arrozetako bat. Hau Lourdes da, gure sukaldaria. Kaixo. Eta gaur prestatuko diguna da sekretu iberikoko arroz bat. Hasteko egingo duguna da, nahastuko ditugu osagai guzti hauek sekretu iberikoa eta arroza ezik, kazuela batean, eta utziko duguna da egiten salda hon bat edo behintzat oinarri hon bat aukitzeko. Guk gaur aukeratu duguna da sekretu iberikoko arroza, baino honez gain ditugu 20 arroza eta arroz kaldosoan kartan. Gehien saltzen dienak dira itxaskia duten arrozak, eta Mari Montaña deitzen denekoa daukala haragia eta itxaskiak. Behin nasketa egin eta gero, hasiko gara gure arroza kapafinduna egiten. Orduan, horretarako ingo duguna da lehenengo nasketa arrozarekin nahastu, eta ura bota, zen nola hau ez den itxaskidun arroza, urarekin nahikoa daukagu eta ez dugu fumetik behar. Guk egiten duguna da arroza, ez paella, desberdintasuna da arroza egiteko guk egiten duguna da kapafindun arroza, orduan hortarako hartzen duguna da paellera edo zartagi handi bat, eta hau adibidez izango litzateke 2 pertsonentzako arroz bat, horrela ateratzeko ere sokarrat puntu hori iskat karamelizatua gelditzen dena. Arroza ondo egiteko, kontrolatu behar deguna ondo da sua, eta hortarako daukaguna minkuk izeneko su mota batzuk egiten digutena da lagundu, prozesu guzti hori sua kontrolatzen. 16.000 paella inguru egin genituen adibidez lehen urtean, arrozak mundu guztiari gustatzen zaion plater bat da, edo zein ordutan sartzen da ondo, bai eguerdian bai gauean. Eta erabiltzen dugun sistema honekin, sua kontrolatzen dugu, eta horrela laguntzen diogu sukaldariari ere, zerbitzuan zehar, ahalik eta paellan gehien ateratzea, eta denak egin berriak atatzea, eta oso goxua. Arrozon bat ateratzeko behar diguna da 3 puntu kontuan hartzea. Lehenik eta behin da, arroza bomba erabiltza Albuferako Valentziako arroza. Bestalde, sua kontrolatzea, eta 3. izango litzateke oinarrion bat eukitzea, bai egin dugun sofrito moduko hori, edo fumeta itxaskien kasuan zaporea intensifikatzeko. Jada bukatua daukagu gure arroza, falta zeun gauza bakarra da, erromeroa pixka bat erretzea, zaporea eta aroma hori emateko arrozari. Hau da guk prestatutako arroza, nahi dezutenan ongi etorriak zedate Ubarretxena jatetxera, Donostiako Alde Zaharrean. Eskerrik asko eta aurren arte. Agur! Agur! Hau Paeneritz eta hau Palurdez eta hau paindezuen gauza hori. Ai, ama, ze itxura, ze ona eta ze gogokin iten dezuen. Bueno, bezarka da handi bat, jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten, eta gurian jarraituko dugu. Hemen inbiar deuna da, pixka jetxin dezua, dena espasatzeko, eta hemen emango jot, kandela pixkat, arroza betu nola gatu zaigun puntxo-puntxuan, arroza botako jau, hemen dazkau osagai guztiakin. Eta zukun gozean txala da prestatzen, bale, Peru? Beitu, patataia hemen dakau, dakaula ja, ondo iragatzita, bale, Ribera, eta patata honen barrua jungo aiz botatzen, tipula nabe Julianan, feta gazta ere bai, gero aceitunak nahazu erditik moztuta edo zoikan, denbora ematen bai ikusiko deu, eta hau ingotena da ja, beitu, ikutu zizamurra. Ez da kasi ikusik, ez? Ez da kasi ikusik, ez? Beste historia bat. Beste historia bat, ezin eta da nahiten da. Handaiteke? Bai, borratu zak. Itxaso zaporia. Itxaso zaporia, eharra zaporia. Ingo deuna da, iragatzi, aber iragazteko, badakaten hemenik iragatz gailua, hemen txedakatela, eta ingo deuna da, iragazten jarri, bakero ja, gure entxaladan gainetik botatzeko. Venga, hau inda, lanak banatuta, eta
Mingaina jarraitu behar ematen. Venga. Bueno, eta novela beltz batek. Arrakasta izateko sekretua, zein da, Peru? Ez dago sekreturik, azken... Ez. Jakingo bagenu, ez. Danak eukiko zuen arrakasta, ez da? Claro. Alik eta historia oberena idatzi, alik eta pasio egin jarri, eta alik eta pentsatu, nik egiten duana da, niri irakurtzea gustatuko litzaidaken eleberria idaztea, ez? Guri jaten bezala, ez da? Iri segutautzen jatia, hoxe platera datu, ez da? Hori da. Lehen samurrena, ez da? Hori da, irakurlearen larruan jarri edo jan behar duenaren larruan jarri, azken finean, eta hor konfiatu justoak edo espazio komun bat topatuko usula hor. Eta, igual zer da garrantzitsuagua, historio potentia izatia, edo pertsonaia ondo argitzia, ni pentsate dana beti bezala hemen jakitan bezala, no? Baina, hori da galdera. Zertan zentratzea izi gehiago? Hori da galdera. Ose kostatzen zaizu gehiago... A ber, pertsonaiak izan behar dira benetakoak edo gertatzen zaizkian gauzakin identifikatu behar za. Bestela... Fikzioa eta juten basea jaola, ez da novela beltz. Denetari dago, baina niri adibidez oso pertsonai super azkarrak edo superheroiak edo sekulako gaitasunekin edo memoria fotografikoarekin edo zakizer, niri horiek pixkatatea egiten naute. Ni behar ditut pertsona normalak, eguneroko arazoekin eta sentimenduekin eta hoia. Asko itegu jendeak identifikatuak beha sentitzia, pertsonai horiekin. Imaginatu, Aitor, lehenengo novelan, bere lehenengo esperientzia laborala bizitzen ari zen. Denok egon gara hor. Denok uki dugu lehenengo esperientzia laboral bat. Baten batek ez, baten batek igual ikasten dago hendik. Zu gogoratzen duzu lanean hasi zinen lehenengo guna. Bai. Gogoratzen jat, zeak iten, botelleruak iten, arginanon. Botelleruak, goizian jun, eta aurreko egunean kaskuak, botelleruak, osea, botilla guztik eta Coca-Colan sartu, insaluzan, dana txukundu, eta berriro neberak betetzea, jende beti presteoteko laneako. Goiz izan, txan nahoziko laneak. Eta, ondo, bai. Nola, nik uste da hasieran gauza polita izaten diala, ez da? Ilusioa. Eta xoxak irabazteko gogua, ez da? Inozintzia. Dana berria da, eta berria ganean gauza gauna izaten dira normalian, hala da, bai. Bueno, orain Aitor dago krisialdi batean, porque bere ametsa izan da, beti forense izatea, eta orain zalantzan dago hori den gustatzen zaiona edo hori den nahi duena. Eta ez dakit zuri gertatu zaizu noiz bait esatea... Guandik anola nitxo. Honetara ikatu nahi dut. Nik uste dut, deno pasatu dugula. Dudi gabe. Azkazu egun honak, egun txarrak, esatuz nila hau dana ikasiet, ez dakit jarraitu berdeten edo ez, o beste zerbaitetan zentratu behar naiz. Bai, nik uste danok emate jola burua, ez da? Hor dago, intentzioa, hortan identifikatuta ikustea pertsonaiekin. Aitor, Jaime Otamendi adibidez da aita bezala, aita figura hori, eta beti dago umei esaten edo bere ikaslei esaten aizu gogoratu eta ikasleak ja paso egiten dute berataz, ez? Eta sentitzen da pixka bat lekuz kanpo. Eta, bueno, pues hori, azkenean pertsonaiak denok egon gara, hor, zenbat alditan esan dizu, eta gogoratu ez dakize eta bestea, eta baietza, eta akidada pakea, no seke, horrelakoak, ez? Bueno. Badudi gabe, ni hori gertatzen zitaiten, historias abokado zen, iten un programa baina polita, horten ez nagola iten da pena erramateit, herri jute ginean, eta batei, jode, kontatu zure historioa, eta esate zigun jendeak, nire historioak ez daka xarmaikan. Eta nizaten, hori ez da egila. Historio guztia daka xarma. Eta dano dakau historio bat, dano dakau nundik noa ibilitakoa, eta gaina zure historio hori jendia identifikatua sentitzen danean ja gustatzen zaio entzutia. Nire apurra naiz, zentzu horretan. Gomo, konta, eta hori, venga, pumpa, dentro. Bai. Edozein gauza polita edo interesgarria, dunkigarria, venga, nire txat, apurtu ingo dut. Dudi gabe. Eta egia esan, dano dazkau bizipenak, historioak eta danetikan. Ebeto hauze simple, bota, vuelta, neon itxoitia, berua otia, baina botatzen deu, ematen dio. Karratuak? Bai, karratutxuak, betu. Kurruskari, geratu zaizki hauek. Hau egiten digu perejitu. Olioan, hori da olio. Olio, ekiloria jarri dut, bota, barroa, eta 20 segundutan inda dazkau. Betu ze gauza erresa. Eta indio, galga berdinai, bi ikutu oso desberdin eman. Eta hau listo dakau,
sekretua sartuko dugunea, Gaineratu. guztiekin, eta hemen ja, ere bai, dana dakau. Inbiar deuna da, hau, hemen txeutziko etola, dena goxatzen elkarrekin, itxalita zu hau, Usaina... Usaia erra daka, Oso ona egia zan, bai. Hemen botako ditut azkenengo algatxo hauek, vale? Nahiko izango dia gaurko platerantzako. Hemen gehatu zaitau, prejitu gabekua, kanpora, vale? Eta zu nola zoaz hor? Bueno, Zino bez, da? banoa, bai. Basuaz. Ingo izutena da guainik lagundu hor pare bat gauzatxo rematatzen, Vale. eta bagoaz aurraka. Venga, hau gero izizkutela honea, etorri honea. Eta behitu, seixelebre gelitzen dian, Hori zer da, ensalarako? Enxaladantzako, bai. Ingo deuna da, guain bol horretan bai. Bai. Botako ditu azeitura bai txikituko ditutenak. Vale. Eta hau, kenduko izuten mendik bezala arginen ikusten maigo. Hemen gauza hau danakin hemen. Osea, oso txukuna, ez da. Amak beti izaten du. Oso txukuna. Oso txukuna, oso Bai, garbia da, bai, oso bai. garbia da, tio. Ni saiatzen izaten hain txukoina, bendik asko faltazit ikasteko. Baina, bueno, hain naiz txirrik itxarraka. Bagoaz. Bronka botatzen dizu? Pixka bai, esateit azkarre gitzitetela, lasaiago gitziteko, eta gondoa gozkatzeko, esateit bai. Baina, bueno, hain naiz ikasten pixkanaka. Josean, amak esaten dit, ez esan guai, askotan esaten dut, oso guaia edo guai, ez esan guai, fatal, sonatzen du, eta kendu eskuak aurpegitik. Ez, beti nago tik bat moduan, ez, aurpegia ikutzen, ez ukitu Eta aurpegia. guraso kasu inbertzi, Eta ez kontatu, ez egin spoilerra, beti kontatzen duzula dena. Bai, Jo, ezen bat gauza, tia. Bueno, eta honetaz gain, hau alda zure ogibidea. Guain liburuak iteaz dedikatzea altzea edo, zein da zure ogibidea? Hori galdea ona. Peru, Ez dakit, ni irakaslea naiz berez, eta Vale. ni irakaskuntza asko gustatzen zait, eta zer hori da nire zer pasioa. erakusten duzu? Zenbat- Inglesa. Ingelesa, Teacher of English. Amazing. Ona. Bai, leitzako Nego, instituto. ni etorri nintzen Australia, jo nintzen inglesa ikastea, eta etorri bai? nintzenean esatzen, zemuz, asko ikasi alzu, of course. Eta, ze muguza Australian? Ondo, Ikasi zenuen? A ber, ni jo nintzen oso berde. Oso Ni oso txarra naiz hizkuntzetan. Eta ni jo nintzen, enekin zertzen today, tomorrow. Tu deitu mor. Eta ni jo nintzenean area, han eskola baten jarri ziguen inglesa ikasteko, eta han zeuden batzuk, zeuden brasileñuak, europeuak, jendia inglesa ikastea jute sana. Eta zeuden asiatikoak. Asiatikoan la hostia. Ni asiatikoak asistezian 0-0tik. Zergatikan, abecedariua eta dana oso desberdina deka erako. Eta orduan, nei zenekin jarri zien, asiatikoekin batea. ABCD, FG eta olako gauzak ikasten, eta, bueno, pixkak ikasi nun, Pixkak Baina ikasi zenuen zorionek. edo zenuen Ikasi nula. Gaur egun, ez dakit idazten inglesez, baino zehose jateko, eta noa baitea juteko, oso ondo moldatzen. Eta belarria ona, bai. Belarria ona, eta hori eskertzen dio nire gurasoei, zatikan behaiegatikan iten dut hori dana ondo. Bueno, hor falta zaikena dek, azeitunak, Vale. feta bota dezu, bota hau dena, Vale. eta xibuleta falta zaigu. Eta hemen ingo deuna da, hau jarrire bai, betu, hemen dazkaunak ere bai, dena barroa, dena hori ere bai, askatuko ditugu, eta emango izut igual, dena nazteko, bikutxaroi, emango izut, eskuakin moldatuko zea. Venga. Eskuekin egin daitekela, garbi badaude. Eskuak garbia lima daude, aldain. Ingo izutena da hemen gatza bota, Vale. horrela, vale. Ze pintak hartu duen horrek, Bai. Erra, vale. Dio baita ere botako jo olio birgina, eta guain nabazu ez narrasteko gehiagi, olioak indabiliko galako, guain nabazu hartu. Vale. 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 Olio botako jo, bota biberoia guztilla, gehatze zaiona, vale? Hau kendu diko mendikan, haure bai, eta bagoaz plateraratzea ja. Bueno, nun aldeu topatu zure liburua norbaitek eskuratu nahi badu? Dozein liburu dendatan dago, hor dituzue, auzoko liburu dendan, edo herrikoan, edo elkar batean, Casa del Libro, Fnac, bueno, denetan topatu dituzue. Denetan topatu alda. Hor, Ona. dituzue. Eta gero interneten eba dago, pues, bueno, plataformetan, edonon eskuragarri. Eskuragarri dago, bueno. Hemen txedakauna da, indeuna arrozakin eta barazkitxoekin, eundokua, vale? Eta hori, behitu, plateraratzeko ingo deuna da horrela. Hartu horrela, hau gertu hau jarri, ez eroitzeko erdila bidian, eta dana jarri berden, hola, jarriko dugu, hola, razio de eder bat, horrela, eta guain, historia rematatzeko, ingo diona da. Xibul eta pixka moztuko zu, vale? Vale.
Iepa, batzuk. Hau mozten da osorik, tiki. Bai, horrela, nahazun tamainotan. Hartu, moztu horrela, eta gainetik bota. Vale. Baitare botako dio hemen, kurruzkari bezala. Nola zan? Nori. Nori. Hemen txegarri jo, horrela xe. Eta, Susia eta gustatzen zaizu. Bai, oso salia naiz. Bai. Ona da honian, dana bezala, Dago sushi ona, eta ez hain ona, eta ona da, oso ona. Eta ez dana ona, bestientzako. Bueno, oso ondo. Bota hori gainetik honea. Vale. Azteko eta behin, eskerrik asko etortzeagatik, Peru jauna. Eta... Beste gabe, 3. ateatzen desunean hemen egongo gea zure zai. Vale. Aurkeztuko, no, txon, agurtu Hau etxerara botan direk, hau jan behar du, tio. Hemen jarri oplesia. Hori jan behar du nik. Bai, guantxe, gaur egun ikusiko dugu, eta hoxe jaten geldituko gea. Agur lagunak. Agur.